Donostiako piratek jakinarazten dugu lortu degula Jaurlaritzaren baimena Kaiko jabari publikoa erabiltzeko. Alde batetik pozik gaude aurtengo aste nagusia salbu degulako. Baina baimen honetan baldintza nahiko zorrotzak ezartzen zaizkigu. Onartzen dugu administrazio publikoarekin elkarlanean aritu behar degula, izan ere zerbitzu komunitario bat eskaintzen dugu gure jai herrikoiekin. Onartzen ez duguna da administrazio publikoak urtetik urtera geroz eta baldintza zorrotzagoak jartzea hala mugimendua itoz. Iritzi dugu administrazio publikoa herritarrei laguntzeko eta herritarrei erreztasunak emateko egon beharko litzatekeela. Ez duguna onartzen da oso baldintza zorrotzak ezarrita enpresa pribatu bat bagina bezala tratatzea. Datorren urterako hala ere arazoak aurrikusten ditugu. Izan ere, azken urteotako bilakaera halakoa izan da, beraz deialdia luzatzen diegu donostiarrei adi egon daitezen. Aurtengoa salbatu dugu, baina ziur aski arazoak edukiko ditugu datorren urtean ere. Arazoak arazo, hala sortu zen mugimendua eta hala jarraitzen dugu aurrera. Izan ere ilusioz, indarrez eta geroz eta jende gehiagoren babesaz, Donostiako piraten mugimendua azten ari da. Beraz, gozatu aurtengo aste nagusiaz, gora piratak kaian eta gora aste nagusi pirata.